200.000 lagunek aukera izango dute gaur herri honen etorkizunaren inguruan hitza hartzeko. Etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi. Etorkizuna hautatu ez besterik. Alde zagun bidea gure esku dagota. Zikaduretan batu betu zen 632 firma. Eta bozketan izan ditugu 908 bozka. Emaitza guztiak horrela jondia. Baietzak 843. Ezetzak 43. Txuriak 19. Eta nuluak 3. Berriz ere, eskarrik asko eta zorionada hori.